comme une gaieté, comme un sourire, quelque chose dans la voix qui paraît nous dire bien, qui nous fait sentir étrangement bien. C'est comme toute l'histoire du peuple noir qui se balance entre l'amour et le désespoir. Quelque chose qui danse en toi. Si tu l'as, elle là. Ce je sais quoi que d'autres n'ont pas, qui nous met dans un drôle départ. Elle a. Petit supplément d'âme, c'est indéfinissable charme, cette petite flamme. Sur des ténors, sur des pianos, c'est tout ce que Dieu peut te mettre entre les mains. Montre ton rire ou ton chagrin, mais que tu n'es rien, que tu sois roi, que tu cherches encore les pouvoirs qui dorment en toi. Tu vois, ça ne s'achète pas. Tu l'as, elle là. Ce je sais quoi que d'autres n'ont pas, qui nous met dans un drôle d'état. Elle a. Begiratu atzea, hortzi mugak zuta, gure begien zeruta. Begiratu maitea, amildegi ertza, biziak iak ametsa. Ez bilatu gauean izarrura, zure begitan piztu da. Ta ez galdetu inoiz zer galdu genuen, negar egin genuenean. Malkoa eiei esker, orain itxasoa gara, orain itxasoa gara.
orain hemen gaudela, bide gurutzean. Utz ditzagun beldurrak atzean. Ez gara izan onena, behar bada, baina gure bizitza izan da. Mendetako kanta erditu da, gure ordua heldu da. Ta ez galdetu inoiz zer galdu genuen, negar egin genuenean. Malkoa esker, orain itxasoa gara, orain itxasoa gara. Ta ez galdetu inoiz zer galdu genuen, negar egin genuenean. Malkoa esker, orain itxasoa gara, itxasoa gara. Patxada zaritzeko tarte hartu nahi baitugu gaur. Atzo iluntzean zelura begira egon ginen asko, tximistei begira, sekulako ikaitza bota zuen Euskal Herriko txoko askotan. Hortxe, tromoiak eta bai tximistei begira egon ginen batzuk zelura begira, gure begiz gertatzen ari izena ikusteko, baina beste batzuek kamera hartu eta argazkiak ateratzea erabaki zuten. Eta hori egin zuen adibidez Arrasateko bizilagun batek. Tximista batek sute txiki bat piztu zuen atzo Arrasateko Muru mendian, eta herritar batek ateratako argazkia jende askorengana iritsi da. Guk goienan ikusi dugu, eta atentzio eman digu tximistak mendia jotzen duen momentu agertzen delako, eta badirudi momentu horretan bertan hasi zela zua. Ze hor ere ikusten da, tximista mendira iristen den momentuan zu moduko bat ikusten da. Goienakoek esan digutenez, izan zen zute txiki bat, baina ertzaintza udaltzainak eta zuhiltzaileak iritsi izten denako, itzalita zegoen. Arrasatear batek aterari argazkia tximistari, baina bideoak grabatzen aritu zen adibidez Koldo Murua. Koldo, kaixo egunon? Kaixo egunon. Zu Hernani Arrazara, atzo ibili altzinen, tximista grabatzen? No, ni balgoitikan egon nintzen, eta gauko 10 azutan tximistak, eta bueno, 11 arte. Ordu bete egon zinean? Bai, ordu bete. Bideoak dakat YouTubeen, eta ordu irauten dudela, eta ondo. Ordu bete egon zinean tximistei begira eta bideoz grabatzen, eta gero 35 minutuko bideoa igo duzu YouTubera. Hoi da, hoi da. Egiten duzu, gero editatu egiten dituzu, edo abiadura azkarren jartzen dituzu, edo kontrara, slow motionean jarri, tximista nola erortzen den ikusteko?
editatzen dut, bideoekin, musika jartzen dut, eta orduan tximista ez entzuteko, zati batzutan ez da entzuten, orduan musika jartzen dut. Musika, bai, musika jartzen duzu. Euskalduna, pixkat denetatik. Bai, denetik ze lehenengo adibidez, aipatu dugun bideo horretako lehenengo abestia, Sintxanen abestia da. Hoi da, bai, asko gustatzen zait, eta emozioa ematen du, tximistak ikustea eta Sintxan abestia. Sintxan, Kate Ryanen Ela ere entzun dugu, Kentzazpiren itxasoa gara, horrela osatu duzu, 35 minutuko bideoa nolako eguna izan zen, edo nolako iluntzea izan zen, atzo zuretzat? Ni atzo bilera baten non, eta ikusin zerua, eta tximista datozte. Orduan etxea iritsintan, bizilagunak baita egontzian grabatzen, eta nireak eta aplikazio bat alarma de lluvia, han esaten nondik datorren tximista, eta orduan, ikusi nun, andoain adarra ongi parean zegoela tximista, eta honeak zatorrela, así que momentua zan grabatzea. Horren dela 2 hilabete grabatu nun bideo bat, igualgo bat entzeate zuek, deitu ziazola, tximista bat jolzula andenetan, esplosio bat egon zela. Bai, amaraunean aritu zinen izketan gogora gogan dugu, bai. Hoi da, hoi izan zen, horren dela 2 hilabete. Eta aurtenko atzoko izan zen seguido. Izan zen tximista pipa. Lego guztietan, Bata bestaren atzetik. Hoi da, azkenean batean, pues igual, andoinean. Izan zen... Diskoteka bat? Diskoteka bat? Bai, diskoteka, bai. Bidean ikusten da. Tximistak asko daudela, eta... Tximista bakarrik grabatzea dituzu, edo beste fenomenon meteorologiko batzuk ere bai? Bai, olatuak, gero inundazioa, pixka denetalik. Gainera badaukazu olatuen bideo bat sekulako arrakasta izan duena? Bai, bideoak zati, Indian gehiena ikusi dute ne bideoa. 2.200.000 pertsona. 2 milioi pertsonak edo 2 milioi ikustaldi